Orain, lehentxeago bideoan ikusi dugun kirola, estropadak alegia, hemen eskola barruan egiten saiatuko gara. Horretarako beharko ditugu, esnea banatzeko erabiltzen diren 6 kaixa era honetan elkarri lotuta. Soka luze bat, Jumar izeneko aparailua eskaladan eta erabiltzen dena honelako makila gogor bati lotuta. Eta kronometrua epaile nagusiarentzat. Esparrua dagoeneko prestatua dugu. Sokaren 2 muturrak alde banatan lotu ditugu. Lurrean irteteko marra eta bukaerakoa zehaztu ditugu. Bi arraunlariek bakoitza bere tokian eserita makila helduko dute. Epailea irteerako marratik hasteko agindua eman eta beraien alboan joango da bukaerako marraraino. Ikusten duzuen bezala, Jumarra aurrerantz irristatzen da, baina atzerantz ez. Joku hauek proposamen bat baino ez dira. Irakasleak bere irudimenaren arabera alda ditzake, bai tresneria, baita jokuaren oinarriak ere.